Kaixo guztioi, Aitor eta Joana gara, eta gatoz Hernaniko lanbide eskolatikan, eta ingo dizuegu, gure praktika ona azaldu. Bai, bueno, gure praktika ona oso erresa da azaltzen. Azken finean, gure praktika honekin lortu nahi izan duguna da ikastetxeko ziklo eta talde guztiak elkarlanean jartzea. Ikastetxe honetan ditugu hiru ziklo, daukagu elektrizitatea, mekanika eta animazio soziokulturala. Honen bitartez, lortu nahi izan duguna da pixka talde guztiak eta maila guztiak elkarlanean jartzera. Bai, orduan, horten nola, gogabiltza agenda hogeita batarekin eta Hernaniko gaia agenda hogeita bateko mugikortasun jasangarria zen, pentsatu genuen, ba, bueno, zer egin dezakegu ona ilotu eta esan genuen, bueno, pues, guazen egitea bizikleta parkaleku batzuk, gero herrian zehar jartzeko. Eta, bueno, pues, Hernaniko dugu, aurrena igual, diagnostiko bat egin dezatela animazioko ikasleek herri mailan. Umbraiek egontzien galdeketa batzuk egiten, eta bar, horrekin paralelo ontzien diseinoko goi mailako ikasleak bizikleta parkaleku bat desberdinak diseinatzen. Eta gero, emaitza horiekin joan ginen udaletxea, azaldu genien ba, emaitzak, proiektuak eta bar, eta beraiek aukeratu zituzten proiektu pare bat. Orduan behin ja, genekinean zer nahi zuten, bai jarri ginen fabrikatzen, ez, taierretan. Bai, fabrikatzeko garaian, ba, erdi mailako eta oinarrizko lanbiziketakoak aitu dira, mekanikako departamentukoak. Batzuk fabrikatzen, txirrinda parkalekoak beak egiten, inoxidabliakin eta soldeatzen eta bat eta beste, eta gero mantenimendukoak jungo dira udaletxeko langileekin, horre elkarlan bat sortuz, ba, aparkalekoiek herrian zehar montatzen. Eta hori montatuta gero, ba, beste hirugarren fase bat edo etorriko da. Bai, gehor berriro sertzibilizazio kanpainiten dute animazio soziokulturaleko taldeak, eta horrela ia pixka bat gero bilduko genuke ba, proiektu. Bai, azkenean gure ekintza honetan lortu nahi duguna da ba, pixka bat elkarlan bat, ba, talde eta ziklo guztien artean, ez? Errealitatean horrelakoa bai da bizitza. Eta horrez gain iruditzen zaigu, ba, praktika ona hau erabili daitekeela ikastetxe ezberdineta beste adibide askokin. Bai, azkenean, bueno, guk hartu dugu objektu bat kaso honetan bizikleta parkalekuak, baina izan zitekeen beste edozein gauza. Azkenean da hitzaki bat hartzea, denak jartzeko proiektu batean elkarrekin lanean. Eta hori zen, eta, bueno, ba, eskerrik asko emandako aukeraren gaitikan. Bai, hori, eskerrik asko, eta, bueno, kontutan hartu ere, ba, ekintza honetan, ba, jende askok hartzen duela parte, eta, bueno, ba, denei, eskerrak.